Gaurko egunean ibilgailu klasikoko, deportiboko eta beste berezitasunak dauzkaten autoen topaketa egin dugu. Azkenean gure helburua da, hemen hasieran Aiaraldean eta gero bere inguruan ere motor zaletasuna sustatzea. Gazteen eta jende gehiagoren artean. Honekin edozein adineko motorzaleak erakartzea nahi izan dugu, momentu on bat izateko eta oroitzapenak partekatzeko. Eta bestaldetik ere, geure inguruan publikoari begira, geroz eta jende gehiago erakartzea, herriari begira dauden negozioak, ostalaritzan, tabernen inguruan, beraien interesa pizteko eta geure ekonomia ere sustatu ahal izateko. Duela pare bat urte da, festetan antolatu izan zen karting lasterketa bat, hortaz geroztik talde gazte batek konturatu zen motor inguruan ere gauzak antolatu ahal izan zirela eta eventuak antolatu daitezkela herriaren laguntzaz, eta motivazio horrekin azkenean kuadrilla modura eta gero lagunak beste lagun batzuekin mintzatzen, kluba sortu izan genuen 10-15 pertsonen artean. Gure inguruan eventuak antolatu baino lehen, Bizkaiko Federazioarekin eta beste antolatzaileekin egon gara laguntza eskainiz beste eventu batzuetan. Azkenean horren guztiaren emaitza izan da alde batetik, pasaden urtean antolatu ahal izan genuela geure lehenengoko kontzentrazioa, eta gero beste aldetik eventu indartsuei dagokionez, Laudion antolatu ahal izatea etorri izan den Rally Estona, autoklasikoen rallia, hasiera baten Bizkaian parte hartuko zuena, eta kolaborazio hauei esker lortu izan genuena Laudion parte hartzea eta beraien auto guztiak esposizio modura elkartzea. Orduan, etorkizunean gure helburua da beste motatako eventuak egitea eta eventu indartsuagoak egitea beste motatako zaleak erakartzeko. Eta klubari dagokionez, azkenik gustatuko litzaiguke ere gonbidapen bat azaltzea, herriari kluban ere parte hartzea edo informatzera eta jende gehiagorekin ziur gaude eventu handiagoak antolatu ahal izango ditugula.